Bueno, hemen azaltuko dizkizuet zelan egiten diren, zelan ebazten diren inekuazioak. Hasiko gara lehenengo mailako ekuazioekin eta klasean egin dugun moduan komentatzea ba bi metodo daudela edo bi modu. Lehenengo metoda da eta hori bakarrik balio izango dau lehenengo mailakoak direnean, ekuazio moduan edo ekuazioekin jarraitzen dugun prozesuaren antzeko bat erabiltzea. Pedipos ekuazioekin egiten duguna zer da? Ekisa bakandu, ez? Orduan, minus bost ekiz, minus bosta ojongo zan bestaldera, eta iru ekiz handiago do bardin. Amairu gehi bost, amaru gehi bost amazortzi da, eta gero kaso honetan, ekisa kalkulatzeko egiten dugu zati iru. Hori ekuazioekin egiten dugun moduan, eh? Ekiz handiago do bardin, zei geratuko zan. Zati iru hau egiten dugunean, inekuazioetan, ba, iru positiboa denez, hemen esan egongo arazorik. Horren, jarraitzen dugu aurrera, x handiago edo bardin 6, eta hori marrasten dugu, abirazteko grafikoki. Marra baten ipintzen dugu, 6a markatzen dugu, eta bardin agertzen denez, agertzen denez, puntu baltza. Eta hartu behar ditugu, bera baina handiagoa direnak. Berak markatzen dugu, ondo ikusteko, eskumaldian daudenak. Hauze, tarte moduan idazteko ere, eta idatzi behar izango duzue, geratuko da, kortxete puntu baltza dagolako, zeitik infinitora. Hemen satiru egin dugunean, zuek imagina, daukagula minus iru ekiz handiago amazortzi. Ez da, beraz ez nazta, baina imagina ditugula, daukagula minus iru ekiz kasunetan. Minus iru ekiz denez, hemen, emberko genuke satitu zati minus iru. Gau, zenbaki negatibo bateaz satitzen danean edo bidertzen danean inekuazio batean erdiko ikurra, inekuazio ikurra ere aldatu egiten da. Orduan, modu errezago batean ulertzeko, nik esango neban, ekizak lehenengo mailako inekuazio batean, ekiza askatzen da, bakatzen dugunean negatibo geratzen bada, hamengo inekuazionetan agertzen diren ikur guztiak, zeinuak eta erdiko ikurra, aldatu. Tardunak geratuko zan, minus hau plus, iru ekiz, hauze handiago do bardin, txikiago do bardin bihurtzen da, eta amazortzi, minus amazortzi. Orduan, ikur guztiak aldatu ditugunean, ja, zati iru egin beharko genuke, eta geratuko zan, txikiago do bardin, minus zei. Hamentxe, zati minus iru egiten badugu, izango zen x, amazortzi zati minus iru, geratuko zen minus 6, eta zenbaki negatibo izan denez erabili duguna, erdiko ikurrari buelta mun behar zitzaion. Beraz, holan geratuko zen. Grafiko kipintzeko, marra baten, minus 6 marka, puntu baltza, inekuazioan bardin agertzen dalako, eta markatzen ditugu eskerralderantz dauzbenak. Eta tarte moduan, minus 6, minus infinitutik, parentesia beti infinitotan, minus 6ra kortxete puntu baltza dagolako. Ba. Bigarren metodoa. Bueno. Bigarren metodoan, daukagu. Inekuazio bat, bardina, baina kasu honetan egingo duguna izango da. Eraman inekuazio hau, lortu nahi duguna izango da. Polinomio baten balioa noiz dan positibo eta noiz dan negatibo aztertzearekin ebatzi sistema hau. Horretarako polinomio guztia, oza, alde guztian dauna, alde batera pasatzen dugu. Horren gatu zen, minus amairu beste aldera pasa eta geratzen da, iru ekizken amazortzi. Nahi dugu jakin, hau noiz dan handiago edo zero baino. Orduan jakin nahi dugun ez non dan positibo aztertzen dugu lehenengo, nun dan 0. Vale? Eramaten dugu, dan alde batera 0 az konparatzeko, eta orrun, berdin 0 egiten dugu jakiteko nun dan 0. Ebasten dugu ekuazioa, oso simple, x berdin 6 emoten dau, eta marra baten markatzen dugu 6a. Orain, 6aren alde bietan polinomio honen balioa, ea positibo negatibo dan aztertuko dugu. Horretarako zer egingo dugu? Hartu, 6 baino txikiagoa den balio bat, alden neurrian 0
ez da aukera txarra. Orrun, 0 hartzen badugu geratzen da hemen ordeztuta. Geratzen da 3 bider 0 ken 18 minus 18 negatiboa da, eta orrun minus bat ipintzen dugu hemen. Eta balio 6 baino aldiago dan beste balio bat hartuko dugu, 7 adibidez, eta horrezten dugu berriro hemen. Ba, 3 bider 7 hogeita bat, ken 18, 3. Positibo denez, plus marka. Orain, etorten gara inekuaziora. Eta zer nahi dugu jakin? Nahi dugu jakin, nun dan positibo polinomio hau, positibo dan handiago 0 baino. Positibo nun dan, plus agatzen dan lekuan, beraz markatuko dugu dana. Zergatik ipini dugu puntu baltza? Ba, hemen, inekuazioan, bardin bat agertzen dalako. Hemen, espazan agertuko bardin, hemen, puntu zuri bat egongo zen. Eta, grafikoki, olakoa bada, tarte moduan idazten dugu, tarte itxia puntu baltza dagoelako, 6 infinitoruntz, eta hau ere, ba, desbirentza era erabiliz, edo ba, hau ez dut eskatuko, baina jakiteko zeuek, X handiago edo bardin 6 izan beharko zen. Zer gertatzen da bigarren mailako inekuazioekin? Bueno, hemen daukagu bigarren mailako inekuazio bat. Bigarren mailako inekuazioekin ez dira agertzen bi metodo. Metodo bakarra da. Eta ingo duena izango da, dana alde batera pasa, bai? Jarretuko dugu lehengoko bigarren metodoa, eh? Dana alde batera pasa, geratzen da, ba, minus lau ekiz gehi sortzi pasatzen dugu, minus ziru ekiz ken lau ekiz minus aspi ekiz, eta sortzi gehi bi, amar. Eta geratzen da, inekuazioa dela, bigarren mailako polinomio hau, txikinago do bardin 0. Hau da, nahi dugu jakin, noiz dan polinomio honen balioa, negatibo, edo 0. Horretarako, zeingo dugu, aztertu nun dan 0, hau da, berdin 0 egiten dugu. Ebazten dugu ekuazioa, urteten dira, bost eta bi, eta puntu horiek markatzen dira marran. Bi eta bost. Bardin agertzen denez inekuazioan, alditugu ipinamen ja puntu baltzak, zuzenean. Vale? Eta horrein aztertu behar dugu, tarte bakoitzean, zein dan polinomio honen balioren zeinua. Hau da, ea positibo o negatibo dan. Bi metodo ditugu. Bata, lehengo moduan, hartu x-aren balioak, tarte bakoitzean dagoen balioren bat, eta ordeztu ekuazioan. 0 danean, 0 alkarratu berken 6 bider 0, 0 moten dago, gehi amar, amar, positibo. 3 danean, 9 ken hogeta bat, minus amabi, gehi amar, minus bi, beraz negatibo. Eta 6 danean adibidez, hogeta amaz 6, ken berrogeta bi, minus 6, gehi amar, lau, beraz plus amen. Edo, nezitako kondinoko hori ez jakin, komentatu neban klasian, bigarren mailako polinomioak grafikoki zirela parabolak. Eta x karratu positibo zanean, paraboloa goruntz zabaltzen zala. Bai? Odo barre zegoela. Orrun, o x ardatza zeharkatzen badau, eskerraldian eta eskumaldian dago goiko partian, hau da, balioa izango da positiboa, eta erdiko partean dago ardatzen azpitik, beraz, balioak negatiboa dira. Beraz, ikurrak aldire pinia segituan plus, minus, plus, ordeztu barik ere bai. Orduan, hori daukagunean, zer egin behar dugu? Bueno, soluzioa izango da, minusa agertzen dan lekua. Nun agertzen da minusa? Bi eta bosten artean. Beraz, markatzen dugu, bi eta bost puntu baltzak hasierakoan bardin agertzen zalako, eta marraten dugu erdikoa. Hauze, tarte moduan, ba, kortxete puntu baltza direlako, bi bost artea, edo, desberdintza eran nahi badugu ipini, ba, bi txikinago do bardin x, txikinago bardin bost. Hauze azkena nik ez dut eskatuko, baina komenigarria da jakitea zeuek egiten.